Gabon, emakumeen binakako zesta txapelketa joan den astean abiatu zen hemen, Durangoko Ezkurdi pilotalekuan goi mailako final aurrekoa ikusi genuen eta gaur bigarrena dastatzeko aukera izango dugu. Antxon Alberdi, Gabon. Gabon, Inigo. Ordukoa bezainuna baldin bada, dana konforme. Bai, ez da erretza izango oso final aurreko nahi ikusten duen aurreko astean, baina, bueno, nipestok gaur final aurreko nahi ikusteko aukeri badukegule. Berrikuntzak, orain arte, hemen jokatu ez duen pilotari bat, Ogaia, Otaño. Bai, ja denpori edaroie maila honetan jokatzen, bizkate benefiziauta urtezan Neritz Lizardin lezinotik, bera mutrikuarra izan da, gitxia sartezan jokuen, Neritzen lezinoiaz, bera sartu zan hor bizkat palestran, eta gero, maila oso ona erakutsi dau, eta merezitzeko aukeria. Beste berrikuntza, ia Tarakistainek ia zezuela gaixotuta parte hartzerik izan, eta artean gogo biziz aterako dela kantxara. Bai, ez, lehen urtien nipesto txapelketa honai bala, esan finalera aldu, baina aurten gogua ez dabil, egiez gaixotasun bat etxik ezin izan parte hartu, eta hori, gogo askoa ez etorri da frontora, eta beran maila erakusteko gai dan. Watkinsekin izango da, Fridarekin bikote, eta Elaia eta Oaia izango dira. Nola ikusten duzu? Bueno, nik ez dut klabi izango dela, nerbizuk zeine kontroletu itxun ondo, ez? Lauretatik iart izen leke igual pixkat tranquilena, veteraniena bera da, baina, bueno, nik ez dut bikote nahiko horrekatu diela bisek, eta hasiera hona zeinek itxen daben, igual horrego leike gakue. Gizonezkoekak banaka duela 2 aste hasi ziren, lehengo astean barandikak irabaz egin zion Aritz Erkiagari, baina min hartuta dago Gernikakoa, ez dut uste finala jokatzeko aukerari izango duenik, gero hanek kontatuko digu, eta gaur beste final aurrekoa Johan, iazko txapelduna, eta Olaran. Bai, partido nahiko interesgarrixe ez, iparraldeko pelotari bi, iazko txapeldune Johan, eta Olaran, bueno, final laurdenetan sartu zen, partido nahiko nahi ban, ladutxei irazeotzen, eta seguramente konfiantzaz gainezkatoriko da. Xabi Barandikak joan den ostiralean min hartu zuen Gasteizen, 5. tantoa jokatzen ari zirela bere tokia Aroni utzi behar izan zion, eta han Urudamendieraz, Gabon. Gabon, bikote. Ez dakit, azken ordua zein den? Eraman enpresatik jakinarazi berri digute, baja izango dela, bihar erresonantzia du Gernikarrak, eta etzi joango da medikuaren gana, ark egingo dio azken balorazioa, baina ez du jokatzerik izango datorren asteko finala, eta eraman enpresak erabaki du Erkiagak hartuko duela haren tokia, beraz, Erkiaga dugu finalean, gaur zehaztuko da nor izango duen aurkari. Hala ere, meniskoa, ez? Eskuin belauneko meniskoa dauka minuta. Meniskoa dirudi, belaunean, eskuin belaunean dumi, baina oraindik ere ziurtatzeke dago, beraz, ikusiko dugu datozen egunetan zer kontatzen digun Gernikarrak. Mutile baino lehen, neskek hartuko dute parte gaurko 4 protagonistak zertan diren, nola ekingo dioten txapelketa honi, oraintxe bertan ikusiko dugu. Ni hartarak izan nahi, Sopelostarra, eta 18 urte ditut. Ni Frida Watkins naiz, Zumaiarra, 16 urte askat. Ni Elaiana, 17 urte daukaz, Bertxoarrana. Ni Oia nahi, 16 urte akat, Mutrokon bizi nahi. Nik uste behar bikote lehiakor bat, da borrokalaria bai. Edanok ezautzea hau, aurkari oso gogorrak di. Ordu nik pentsetot partido lehiatu bat izango dela, eta tanto ikusten komiko dela iaz lan behin. Iaz soldauta asko egon ziren, eta espero dugu aurten ere frontoia betetzea eta publikoak gure jokoaz gozatzea. Batez de disfrutetik bai geuk eta bai ikusta datuzenak. Bueno, nik pentsat helburu beti dela txapela lortzi. Nahiko berdin jokatzen dugu eta partido zaila izango. Eta opari handi bat bezala izan da hemen jokau alizatia. Urduritasuna kudeatzen asmaltetzen balin badute, lehengo astean bezala goimialeko partido bat ikusteko itxaropena badaukagu. Gogora ezagun zein izan zen lehengo asteko emaitza eta zer gelditzen zaien hemendik aurrera binakako zesta txapelketa honetan.
Hogei urte zazpikoak dira bigarren final aburrekoa jokatuko duten lau pilotariak. Nagusiena, Iart Arakistain. Sopeloztarrak iaz, aipatu dizuegu, ez izan zuen ona etorri eta urten bere biziko itxaropena du. Lehen partidua ondo jokatu eta datorren astelehenean berriz ere ona etortzeko aukera izatearekin. Pilotari indartsuena lauretan bero izango da, eskarmentu azpien duena ere bai. Horiek baliatzen saiatuko da gaur txartela eskuratzeko. Ida Watkinsek berarekin jokatu zuen duela 2 urte hemen ezburdin jokatutako txapelketan. Zukun aritu ziren biak, baina ezin izan zuten txapelik irabazi. Herriko gorriz eta elastiko arroiez jokatuko dute. Aurkariak Laia Gogenola 17 urte ditu berritxuarrak. Bi bizkaitarrek eta bi gipuzkoarrek jokatuko dute gaur. Laugarren parteak zaila, urtengo berrikuntza Oaia Otaño 16 urte. Meneriz Lizardik ezin izan du aurten parte hartu eta bere herritar bat etorri da gura ordezkatzera. Lehen gaztean irri fartsu ikusi genuen ane, baina gaur behar bada antzemanten zitzaion partido eguna zuela. Berantzuk handiko partida izango da berarentzat eta Antxon, epatu duzun bezala, gakoa behar bada horixe izango da. Nor gerturatzen den bere benetako mailara. Bai, hori da, ez. Batez be, zein azten dan tranquila, zein zartzen dan partidure hobeto eta zeinek emoten daben beran joku, ez. Azkenien aurrelari oso ezberdin bideukeguz, batetik Iart indartzuago esan daigun, jotzaileago eta seguramente tantuek dominetako gaitasun gehiaguko dabena. Eta bestetik Laia, aurrelari errematatzaileago esan daigun, Iartentzako aurrelari inkomodu ez, iparetak eta gune baduke ondo botatzeko gai da, baina hoxe ez, haber izetako zeinek agintzi lortzen daben, zeinek jokatzen daben nervitzukin hobeto, eta partidu hasierin nik uste dut gaku izango dela. Epaileak txapa bota eta pilota aukeratzen Elaia eta Oaia. Gerriko Urtinez eta elastiko horiz jokatuko duten bi pilotariak. Julio Gerrika Etxebarria, Xeber, epaileetako bat eta bestea Goran Bielic. Bikote hau aritu da epaile lanetan txapelketari ekin ziotenetik. Duela 15 egun gizonezkoen saioa ikusi genuen, final laurdenetako bi partida, eta lehengo astean, lehen da bizi emakumeak binaka eta ondoren gizonezkoak banaka. Hasieratik aia, Pasarte bizilla, Izketan, Atzian atento. Dena prest, bigarren final aurrekoa abian jar dezaten. Ondo atera du. Venga, Bixo Fres. Elaiak. Aire. Venga. Aire. Torri. Iart oso atzean, 9. kuadroan. Sartu. Oaia. Aire. Bixo Fres. Iart. Pues no. Venga, Laia. Hementxe. Aire. Kontuz topau. Bixo, ke? Bidaren lehen da biziko pilotak da, bere eskubia eta atzeratzeko gauza izan da. Atzera Iartek, bota egin baino lehen Oaia. Eskubiz Iart. Engainatu egin nahi izan du posturarekin eta ederki sartu Ezker Orman.
lehendabiziko tantoa, Mabi pilotaka da jo eta gero Iart eta Fridarentzat. Bai, tanto neko zeritxo gogatu da bez, azteko, nerbituek neko kalmote duzela emoten dau. Bikote urdinek eta ben pelotia zazieran zaki aprotxaute eurek egondi agintzen, baina pizkanaka Iartek lortu dau tantu eberan terrenora eruti eta hor makada hon batekin. Tantu lortu dau eta baina uste gu pelota barri bat ateta dizela. Zera aterako ote dute? Bastak zer zan, ni pentsetot Iartek igual pelota bajua guaz komodua jokatuko dela, ez? Berak zaki ondo eta ero Oaian sak errestu aire topau esko berak agindu bileuke, errebotera heltzen aldein du, eta hortik dominago, baina, bueno, igual bizi bat atetibe erabakitzen dago, eta pelota bizitzaz erretzago helduko da errebotera, ez dakit, ikusiko gabe. Hasierako pelotie, bikote urdinek eta bena, neko bizitzezan, eta igual, ez dakit, bardinaz, ez. Beste bat aukeratu dabe, abertziok ikusiko berzelako edan. Bizixiagoa dela, keinu bat egin dio Oaiak Elaiari, orain ikusiko dugu. Guatzen, Oaia, guatzen, venga! Topor! Iarten estrenako sakea. Hortxe, Oaia. Esan, aire! Aire! Venga, hortxe! Neutriko errebesez. Aire! Agintzen, saketik bertatik azeta Iart. Esan, mentxe, hostia. Berdixo, topa. Venga, utzi hori. Atera egintza jo saskitik. Oaiari 2 eta huts. Bai, hor gorputzera sartuako bizkate pelotieta ezin. Ondo, Oaia, ondo da. Eta bizkat ino esatutena, ez? Iartek zaki Elaiek entotzen momentuen, bera pasetzen agintera, Oaiak ondinok pelota honekin ezin dau gainetik pasau eta ikusi Fridak pelotaka batu ez da bota tanto honetan. Hori zengo da pizkat, bikote gorrizek erungoen dinamikia. Berro da sartzen hasi beharko du. Bai, alegine einbiko dago sartu eta rematera jo, berak tantu topetako. Oso atzera etorri da orain. Zabaldu egintzaio pilota Iarti. Txaparen gainean moztutakoa, tanto. Indarra handirik gabe, baina ondo jarreta ezker hormaren ondoan. Bai, hor nahiko leku ondaz, Elaia aurreko tantuen 9 kuadro arte bajatu da, gero berak ez da lortu Iart paseti eta ezin daue txokora aldu da pelota hori sartu. 3 eta huts. Horriak aurretik. Oaia. Hora. Bai, hor kontu zehilibiko duzak erreztuen, normala da arrizketi ez, Iart paseti izen bidau beran helburuek eta hor oiko txapa hori kalkuletan, haber urrendutan hobeto mertzen da. Eta Elaiak adibidez aurreko sakean izan duen aukera bezalakoetara sartzen hasi beharko du. Bai, baina lehen izan dugun, seguru nerviosa dagoela eta karo, aurruritasun horrekin sakera sartzeko behaziran igual geixako ez datu, haber urrengo sakitan sartzen da. Oraintxe. Eta tantoaren norabidea beak markatu nahi du. Ondo utzi dio Fridak. Elaia. Errebotera. Ondo. Eta zaila sartu du. Aurrean. Moztu Elaiak. Ondo Iart. Dipareta. Iritsi da. Harrapatu du. Nola ala. Txaparen gainean jarri eta lehen da bizikoa. Elaia. Genolaren zat. Ba, eta bizkat hori da, izan duzune, zake restora sartu eta berak gintzen alzi, bizkat Iartek indamen joko bardine, berak bueltan ez da, ero errematera asmau, lehengora ez dago asmau, baina Iartek ero ez dago kontrarazuen asmau, eta bihar neukera bat eukidau berak, eta hortan tometxo, eta beroin, zaki eukitxe eta euren pelotiaz, eurek mingeitzen jaldaben. Iart. Bai, aire! Osondo! Oaia. Beste bat! Zartu! Berriro, Aire! Beste bat! Apurka hasi da bere nagusitasuna erakusten Iart peloteoan. Eraman Elaiak, zabalean nahi duen egiteko modua Iartek, ederki moztutakoa, 5 eta 1.
Ba, joan alderetan batu da, ez? Elaiak ez dut ezakiek endu, nahiko ezakek askarrata dau, kantxar dire, eta hor, iart dominetan hasia, da rebotera heldu da nien. Elaiak hor esfortu handi zeinarren ezin izan dau. Iarten urrengo pelotakadi hori zaildu, eta oso ondo amaitzu dau. Lau tanto bukatu ditu, Iart Arakiztainek. Sopeloztarra sake ateratzera. Ondo kendu dio. Elaiari. Oaia. Altura handiarekin beti. Iart jokoz kanpo usteko asmoz. Olaia Otaño. Horten lehen deliziko aldiz ari da txapelketa honetan parte hartzen. Fridak eskubiz min egiteko intentzioa izan hori du beti. Oaia. Frida. Elaia. Tanto parekatua doa. Ez dago agintari garbirik, gutxe egin du orain Fridak eta bigarrena horientzat. Ba, egon nik ustok neko zerizo jokatu da bela bikote urdinek, hor Iart joko eskanpo laga, entzun dugu Iart Frida asko animetan, baina, karo, bera jokuen sartzen ez da, Fridak nahiko egin dago, horreko pelotakada bat bezkumia sartzetik gintzeta hiriek endutze Elaiai, baina, karo, oso aurretik jokatzen jarraitzu dabe bai Elaiak bai Oaiak, eta azkenien Fridak utzein dago. Oaia. Frida. Ez du Elaia gainditzeko aukerarik izan. Berriz ere Frida, oraingoan errebesez. Oso ona pelotaka da. Hot egin du. Zaskibarruan nola engainatu dituen eta zeinen eskubi polita erakutsi duen pilotaka horretan. Nik ez dut Frida be harini jundala aurrera, txapainen botako da bela edo pentsau dago eta oso aurrera junda eta Elaiak ez dakit ikusi daben edo momentu oro pentsau da benatza botatie, neko pelotaka da ona bota dago eta bitxi gaitxi, baina Fridak ezin izan dago pelota hori ondo gatu. Elaiaren sakea. Frida Watkins. Dipareta, ona, oso ona. Bai, hori dauke Elaiak, ez hor kantxarri zinartzen da ninko, ez daue nahiko ondo manejeten dau, presipitetan ez da nien, oingoen nahiko ondo batu dago, eta hor, angulo askokin, espero hor nijo, boti emonerain, eta jartentzako ezin ezkuen. Baina ondo etorriko zaio, lehen da biziko ahaleginean bete-bete den asmatzea. Ba, hori konbitzantzako beti ator ondo, ez? Azkenien, horretan, asmau bizu partidira azteko, eta lehen ondo urtetie, ba, komisatzen mongotzela eta seguramente nerbizu epe kalmau gotzezela pixkat. Eta hurrengorako berriz ere animatuko dela. Ona sakea, oso ona. Frida. Markagailuan bat egiteko aukera dute. Herriko urdindunek. Eskubizoren Elaia. Frida. Bote ingo lehen. Gelditu eta Dipareta berriro, ederki. Zoritanto egin dituen bat arestearen atzetik. Ba, horre, Fridak kontu zeukibiko dago erreizan dotatzen benin angulue zaindu biko dago, azkenengo biztan angulue jo dago, kantxar dire urtako peloti Elaiai eta bailen kostaguaz, baion eskumaz Iart barruen preso eukida bela aprobetxaute oso tanto onak itxu eta hori asko zaindu biko dago Fridak hemendik aurrera. Ona sakea Elaiak. Lau eta huts, galtzen hasi dira, baina bosna doaz orain. Ederki, Elaia. Frida. Ederra, haze tanto egin duen, Dipareta zaintzera joan azen orain, txokora iritsi nahian etorri da Zumaiarra, baina zuloa zeinen ondo aprobetxatu duen. Bai, eta batez bez lako ondo da bilen erabakiten, ez? Atzerengo bisek zabalera Dipareta botatxu ondo botata, eta oinguen lehengo bisek ara botatxule jakitxun, barrure, Iartzu zen jokunda zabalera, eta Frida iztotzen monden poraik, eta oso tanto ona barri do Elaiana. Irutik iru. Errematean, berritxu harrak asmatutakoak. Zein baino zein, dotoreagoak gainera.
Frida. Atenta! Aire! Venga! Elaia. Aire lasai. Horri. Eskuiz atzeratutakoa. Hori. Aire zen. Venga, Laia. Bera, ari da orain. Boixino. Gehien bat. Bixot! Parte hartzen pelota gutxi. Lakarrik Ditu lasai! Oaiak azken tantoetan. Izan dugu partida ziren, ez? Hor nagusitzen da aurrelarisek, asko ekiko da bela inde, bikote bixen jokue hortik azten dela, aurrelarisek agintzi, eta boladak ikusi gu ez, azidan iarti bilida gintzen, Fridak oso pelotaka gitxu botatxu, eta bost eta bat edo hasi dira irabazten. Arrezkero buelti emotze, laia Dabiloina gintzen, eta bardin gabe, zabaia Dabiloin pelotaka da bitxi botaten, baina beran intereserako da hori. 6 eta utzeko partziala sartu diete Urdinek Gorriei. Hogeina pilotaka dituzte Iartek eta Fridak, eta alde handia orain, beste bikotean, Elaiak 27 eta Oaiak 15. Iart, hortxe du, tantoaren norabidea aldatzeko aukera, eta bai aprobetxatu ere, pilotaka da bakarrean. Hori da, izaten gabizena, zakerreztuen Fridak oinguen Elaia saiesti lortu dago, Elaia nire guztorako pestot aurrera samar jundala, pixkat atzera guaitzen biban, da ero atzetik aurrera atakau pelota horri, baina holan erabaki dago, Frida gainetik pasagot eta ero gaiak atzeko hormatik ezin izen daue Iarten hori saiestu, eta barrio ekimen aldatu da, eta tantue kasu honetan gorri zentzako. Hurrengo tantoa amaitzen denean, atxeden hartzera joango dira pilotadekoak. Kantxatik kanpo. Iart. Oaia. Xamar abiatu da, gero ezin izan du saskian pilota errenditu, eta 8 eta 7. Bai, hor, ez bat entzun dugu, nipestote zazpina. Nipestote horre, berana, oaia izan dela, ez bat berap ikusten izan dugu, ez dala heltzen izan da. Itxi baina palozo dago eta zazpina. Venga, batontxe. Tanto bat gehiago, eman diet. Iarti eta Fridari orain bai zazpina doazela. Eta beste bat jokatuko dutela atxeden hartu aurretik. Bila baile. Esan. Bai. Frida. Atzera Zumaiarrak. Zartu. Beste bat. Oaia. Hor, ez dakit. Aire. Peloti piskat ikusi da. Ez dakit. Oaia. Ontzat eman dute paliek. Iar. Aukera egokia zuen hor, gehiago egiteko. Altura eman ezkero, baina ez du erazorik izan Oaiak itzultzeko. Frida Watkins. Oaia gondo. Bote txikia, tanto izango da. 8 eta 7. Hiru jarraian eginda, aurre hartu dute berriro markagailuan. 100 pilotaka da. Oraintxe bertan, eta hane murua menderazek aldamenean, Buruzburuko iazko txapelduna. Johan, Gabón. Gabón. Eres el actual campeón, este año toca defender la chapela. Sí, creo que es un campeonato que me gusta, entonces estamos aquí de vuelta y con ganas de empezar. Jugaste 2 quinielas en Dania, pero no es lo mismo que jugar en todo el frontón solo. No, que es muy particular de jugar mano a mano. Es porque hemos ensayado mucho con Gorka para preparar este torneo y tengo hoy que demostrar que sí hemos ensayado bien y que puedo ganar hoy. Ya vimos en el partido ante la Dush que a Olarán el individual se le da muy bien. Sí, siempre le gusta esta modalidad de mano a mano a Olarán. Creo hoy que tengo que dominarle al fondo para no que se pone con la derecha y que dominar tanto, entonces voy a intentar de jugar así. Sorteo, Johan. Gracias. Johanek zapatilla berriak ere ekarri ditu, ez dakite gaurko erosiko ote zituen, baina prest etorri da jokatzeko. Binekako emakumeen neurketaren lehendabiziko erdia jokatu dute aurreneko setean. Bosna tanto Iartek eta Elaiak gutxik ez dute egin, eta Frida eta Oaiaren datuak ere antzekoak, egindakoak bana. Tanto bat galdu du Zumaiarrak eta bi Mutrikuarrak. 29 pilotaka da Elaiak, 26 Iartek, 25 Fridak eta Oaiak 20.
Iart Arakistain. Ona sakea. Eskatu, Oia. Bene, aire! Zartu! Berriro, ondo! Frida, boi! Ondo da, Aurrelari izan da azkenean, pelotaren bila sartu dena, naiz eta atzelariak eskatu. Aire! Iart. Beste bat! Aurreko pilota dakadak, baina Mucho! luzeagoa izan da hau. Aire! Eta aurreago utzi du. Oaiak, ez du asmatu. Aukera orain. Bertara bota dio Elaiak. Bote bai. Aurreko paiek ikusi dugu. Aukera, azorri galdu duen Elaiak, naiz eta gero. Tanta, beraien alde erori den. Bai, nik uste dut Iartek erakutzen da bela barrure botata zoela, Elaia zuzenien joako, da ero hemen ikusiko dugu, botien motzen Iartei eta aurreko paie moztoko. Hirugarren berdinketa. Lehen da biziko seta 8 tantora, bigarrena ere bai. Hirugarrena jokatu beharko balute. Bostera litzateke. Bai, hor, Elaia aurrera izuten da. Eta ja pare bat bider pasetik lortu dutze Fridak. Eta hor tantoko ekimena galtzen da hori, zain du bidea hurrengo zaketan. Ondo! Oia. Bai. Ondo. Mucho. Frida. Elaia. Ekimena hortxe hartu nahi du. Tanto, bote egin dio eta zaildu egin zaio gero. Bai, hor, nik ez dut atzera guapotatien salaberan azmue, baina justo Iart eta Fridan hartien jauzi da pelota hori, eta ba, hor botela izter gero zin izan dut hartu. Frida. Urdinak aurretik tanto batez. Elaiaren sake ona. Frida. Larri zen, baina barruan izan da. Moztutakoa Elaia, tanto. Oto txikia egin du. Pentsetan hona, pipareta botateko aukera hona eukela. Alderrebezko jokaldize aukeratu da, baina ez da boterik emon eta Iarten aldu orduko bigarren boti emon da, tanto eurentzako. Venga, kendu hau! Bai aire! Bai Elaia! Ondo Elaia, zabalera joan da zen, aurkaria eta botore utzi du, batera arriskatu gabe txaparen gainean. Bai, eta barrio ondo erabakitzen ez. Helengo bizeke pipareta bota etxu, arrezkero Iart zabalien ikustu dugu, eta inguen ondo erabakitze barruen zulo handiz egon da, ez da jokaldirik onena izen, baina esan arriz gau bierbez. Bitanto aurretik, bi eren egin dituzte horiek. Frida. Aire! Boi, zine, boi! Haze utxe egin duenan, Oiak. Bai, hor, oso ondo eskatu hotze, baina nik ez dut eskerroman bera pentsa, baina gitxia urten dala eta puntati barik bizkate guantetik sartu du pelota hori eta ezin izan dago gelditu. Oso ondo, Oia, oso ondo! Venga, Uche! Iarten sakea. Hortxe! Oia. Esan! Hora egin du pilotak. Aztertu arren, ondo. Frida. Oso dudaku ez dakit neupe, zintzen inezaten. Ja gero errepikapena dugu, baina nahiko dudaku izan da bai. Oia, denbora izan du. Baina, ies egin dio, 10 eta 11. Bai, hor nahiko pelota argiz euki dau da, ez da. Ondo da, Uxe, venga! Venga, Uxe, ya ba, Erdinketaren bila, Iart Arakistain. Iarten eskuinka da ona, gurutzatua, Erki Eutsidio Oaiak. Aire! Aire, bai! Mucho Oia! Aire! Beste bat! Bai, aire, bai! Venga, Oia! Aire! Eta kasu! Zepelakoa. Airean! Mucho! Mentxe, aire!
ekimena bera eramaten ari da, baina orain bai ikutu dela argi eta garbi. Bera ari zen, aurkariak mendean hartu nahian erasoan, baina Utsorrek markagailua aresten aldeko joerarekin jarriko du eta gainera sakea orain Elaiak izango du bere baita. Bai, hori Artek tanto oso ona jogatu da, baina ja rebotera heltzien nahi ban, ze Oaia oso ondo defendidu da, pelota gatz pare bat sartu etxu, eta beste puntu bat emoti nahi izetze, eta kitzi etxikora jogako. Ondo. Ez pelota kada jo duen Oaiak. Etzera Fridak. Ondo. Ez bi pilota kada jo dituen errebesez. Elaia. Hau ere oso nazen. Eta hau izango neuke, bota indabela. Estotze eskerraz guztiz lagundu, jakin dago iar zabalin dagoela, izango neuke bota indabela nahitxe hor aurrien boti motera. Oso pilotaka da ona. Eta lanak oso aurreratuta, lehen da biziko joko honetan Urdinek. Labur igual. Ez, ontzat eman du. Orain Bilelitzek, gola orain. Frida Watkinsek. Eta 5 pilota izango dituzte. Zelan aldatzen gauzak zentimetro kontue. Bai falta izen ez izen eta bai goiko txapan be. Eta zentimetro kontue, 11-12 ipini edo 14-10. Elaia Gojenola azken sakea atera du. Lehen da biziko setean. Frida. Ozondo. Oaia. Aire bai. Opa bo. Hori da. Gartxe erakutsi nahian Zumaiarra. Elaia. Aire libre. Aire berri. Bezino. Txarra zen, baina sartu du Elaiak. Aire beste bat. Aire. Frida. Aire Elaia. Mucho. Eta ben duen be aurrera ikunde egon dalako. Zartzi lortu da, baina aurrera egon da. Bai, Elaia! Hortxe! Altura falta izan zaio remateari txaparen gainean izateko 11 eta 14 bizirik dira gorriak. Eta saiatuko dira aldea jaten. Bai, jokaldi ze izan txarra, tantu egorreuen, baina larri jarri gau. Nik ez dut harini bota dabela kasu honetan ez dau onduei gatu eta bera jugako eta pena bat. Zeta maiera oso politxe izango zen. Venga, hau! Elaiak 2 pilota utxegin ditu, baina egindako tantoak 10 ditu. Oso sake ona, Iartek. Bila baire! Altura handiarekin, arruan sartu du, eskuduz orain Fridak, Oaia, kontrarasoan. Frida, eta errezet beste eskubiz, ezin. Pelotaka oso honak ipini dago Fridak, eta eskanaka badatoz, ez dien nerviosa ipintzen Urdinek. Eta erabat atera. Ez, hori ez da pitzetako. Iarten sakea. Ondo Aia. Frida. Ez dute galdutzat eman nahi lehen da biziko seta, izteta bostanto atzetik. Ibili diren. Bai, baina tanto hau itxema dabe, gainien. Eta urritazune kontradizunean. Ez dute gehiago laburtuko, azken tantoa. Horiek egin baitute, 15 eta 12. Amaitu da lehen da bizikoa. Eta aurretikoa zenen mitzia entzun behar dugu, ane. Oaia, lehen zeta poltsikoan duzue, zeta berehala maldangora jarri zaizun arren. Bai, lan handixe indo biso batea, niri hasiera baten asko guztauzat, zan gorputzaren ziara erantzute bezala, pelota eta behan duta, baina ezkerrak Elaia gaten aurrian, ondo lertzen gara, askola guntzeitz eta goxerren laguntziak ine bai, lortu ez eta horreateatzia, eta ber horrengokoa ze.
Urrengokoa nolako aurre ikusten duzu, zer egin behar da? Oan bezala, albada hobeto, baina guretza partida 0-0-dik hasikoa, berriz dana ematea eta ber lortzen. Eta, Zorte hona eia. eskerrik asko. Zena eta aldiz gertatzen dena Jon, dena prestatuta ekarri, eta behar den momentuan eta ez erantzutea tentsioaren ondorio. Hori da, ez esan dugune, pizkate urduritasunen, nerviosismoe, azkenien lotu itxezatxo, gorputzek ez totzu erantzuten buruek nahi dabe moduen, eta hori pizkat soltau arte nahiko txarri izaten da, eta nahiko disgustora jokatu zu, ez? Azkenien pentseto zuelduko zarie, nahi zueldu, baina gorputzek ez totzu erantzuten ordu. Ez dut importanti izaten dela ondo berotzie, partidure izerditzen sartzie, ea gorputze pizkate soltetan ala indo urtik, ez? Da, ikusi oguz, Elaia eta Oaia frontoien korrik eta ibili die, nik ez dut beroketa hona indabela, bueno, ez dut uste larri bera ginotzenik egizia bost eta bat galtzen hasi dela, baina segitzen emozio gulta, nik ez dut zeta nahiko ondo dominaute erundabela. Segi, eta izan topatzen bigarra ezetian espera galtenen, zerixo gogoatzen dugu, lanak emagoxo, porque urduri jarri aldia, gu gure lan nahi, eta gero ikusten dugu eztozla, sortzigarren tanto paraltzen izketan ikeu. Venga, Mertzia. Dominaki Mendizabal, Goixerri, Mutrikuarra. Hemen daukagu aldamenean Inigo, eta Oaiak esan berri digu, hein handi batean zure aholkuei eskerrere irabazi dute Laseta. Bueno, azkenian Oaiak 16 urte dauzka, gaztia da, maila nahiko daka, euren artean jokatzen dute, baina, bueno, handik 16 urte dauka eta gaztetxuna behar, orduen urruntxasunak aldio pasau mala pasada bat, baina, bueno, Laiakin oso ondo konpontzen da, eta kriston konfientzi ematen dio, eta, bueno, ikusi hasiera baten ez diela hasi ondo, baina gero Laiak konfientzi eman dio, eta, bueno, kriston zeta bota dute, eta, bueno, bigarrenean, hola jarraitzen duten, da, ze gertatzen den. Eskerrik asko jo. Zuei. Goixerriren hitzak entzun eta gero, ekin diote bigarren setari. Eta aldatu ginen dute? Nik esango nuke euren pelota bardinez jarraitzen dela, baina ez dakite, enazke fijau. Zeuk Elaia! Venga! Elaia! Hasiera kaskarra eman diote urdinek, lau eta huts, atzetik hasi dira bost eta bat ere bai, baina gero irauli egin dute markagailua. Eta gehiago izan dira aurkariak baino. Lota zaila orain errebotez, Iarte gora. Bai horri Iartek errebote ona gota dau, nik ez dut Elaia aurrera ikunde ondala pelota horre frontizien jo baleu, eta ezker hormi ikutute, Oaiantzako pelota arrezkutsu izango zen, aber esan zarera jongo pelota hori. Sartu Iart, aukera ona. Jataren gainean indar handirik gabe, jotako pilotaka da izan da, erraz harrapatu du Elaiak. Frida, zabal-zabaletik. Elaia. Aurkaria behartu nahian. Orain ere aurreragi. Ostuiz Oaia. Hostia, macho. Iarte gaztetik pilotaka da bikaina dau. Atera eta eraman Oaia. Zabaldu eginda, Fridarentzat, egokia. Tanto. Bai, nik pentsatu dut pipareta botako bala, Fridai guztetako, baina ez, barrure bota dago, eta ero, nik pentsatu Elaiak pelota horretara ez bala sartu dira. Oaia kolokaute onda, bote korridora sartzeko aukeri euken, bera, izkan gorputza aldrebe, esku batekin, Oaiantzako pelota gatsa zan, baina nik pentsatu tokago Oaia itxako la pelota hori defenditzia. Ordu erdi oraintxe bete da, 185 pilotaka da. Women Winter Serieseko bigarren final aurrekoa ikusten ari gara. Venga, beste bat. Lehen da biziko seta. Elaiak eta Oaiak irabazi dute. Elaiak atzera. Ederra doa. Oso pelota zaila zen. Beste aukera bat Elaiarentzat, Dipar eta erraza. Ondo. Bai, erraza ez zu, baina ez da hain erraza izen. Ze, pizkat, peloti ondo gatu barik indau. Hartu da benenien bota dau, eta hor peloti ondo gatu barik eukitxe Dipareta ondo datea hemen ikusiko. Ez da oso jarra izen bota dau, eta arrisku egartu zu, baina, bueno, ondo amaitu dau, eta beste tanto bat berantzako.
Hortxe duze, jokaldiaren errepikapena, harrapatua ala bota. Eta erremate ikusgarrienak gaur, berritxuarrenak izaten ari dira. Lehen da biziko pasa. Zientzaz gainezka dabil. Oso nabi horren sakea. Ezin. Ondo baia, Oaia bere ezin dagoen pizkat aurrerat egon dana. Atzeraka sartu behar zinau pelota horretara, eta gaina ez da gurten ezker hormatik berak espero bat moduen, eta venga, venga. tanto horri zentzat. Eta oin, ustat pelota bardinaz jarraitzu da bela, oker ezpana. Zango neuke pelota aldaketarik ez talagoan, hemen utzein dago gaiak, eta segizen jartek hartu dugu pelota hori, hasi igual bardinaz jogatzen egongo dioin. Zenoa jagoazen. Lehen da biziko pasa lehentxeago Elaiak. Hau ere, aurrenekoa da Iartentzat. Elaiak atzera. Gora. Bai, larrei arrotu dago, orman larrei hartu dago bai errebotien, beston neurtu imidabela ez, gitxitxua, txapatik urraua jo behien, indertu joten dago peloti berak, eta alegin du horre Frida hortula inguruen Frida izartu eraino, edo Iartek rebote hau irri dago, ez reboteet izazpi kuadrotik, behatzi kuadrotik baizik. Venga, topo berberriz. Hortxe, zatu! Aire! Iart. Rebote garbia izango da. Oia prest. Ondo. Aurrera. Libre lasai. Frida. Aire. Aire. Venga. Elaiak atzera. Aire libre, libre. Topa. Eskumaz. Ederki. Frida. Frida nu jarri duen pilota. Tanto izango da. Oso ona. Zendaiarraren eskuinka da. Bai, eta barrido, Zelaia aurreko pelotak adiebe atzatzak hartu dau, eta onguen ja, berak ez da du sartze lortu, peloti ja bizitzen dabil, hor Fridak eskumiaz nahiko ondo gurutzatzen dau zazpi sortzi kuadro bitxartien, eta peloti ja bizitzu danez, errebotera sartzeko moduen da, eta hori pasu da inguen. Berreun pilotakadak gainditu dituzte berreunda bat daramatzate. Hortxe. Oaia. Bilatu. Hortxe. Bai. Torri. Oso ondo, venga, beste bat. Frida. Altura handiz. Atzeratutakoa. Oaia. Billau aire. Ez. Topa berriz. Berriz Elaia aire. Elaia. Aire libre, libre lasai. Agintari. Sartu. Argirik gabe. Ari dira jokatzen, onna pilotak da, gainditu egingo du Frida, komeriak ero, oso zaila zen konpontzea, 3 eta 4. Bai, eta barrido, lehen pasau gako, Elaiak eskumia zartzen denin Frida, zuzenien juten da aurrera, ez dakitzea itxik, bitxu hor, behatzi kuadrotik aurrera gonda kokatute, eta hor, Elaiak bauken neko inder, bera buruz gain pasau eta tantu izeko. Elaiaren sakea. Frida. Sartu. Venga. Boixino. Iartek jo beharko du pilotaka hori. Ondo. Ezin pilota topatu. Elaia kogenolak. Aire lasai. Mucho. Aire. Venga, Elaia. Aire beste bat, libre. Jokaldia oso ona. Oso bat eskuinera egina zuen Iartek eta oso urrutu zegoen Frida. Bai, hor, Iartek ipustok ja erabaki sartu da dela, bera zabalera jungo dela, lehenengo bisek bipareta sartutzen zenien, ja, arrezkero danak zabalera juten dabil, eta Elaia ondo erabakitzen dabil, hori imaginatzen dago, hori ikusten dago, eta barruen zulo handi segatzen da, ze, garo, atzelarisek ezin dago 42 metro luzeko fronto bat. Oso horik berak zain du. Amairu tanto egin ditu, berak bakarrik, eta beste 3 artean 9.
Oso ondo. Frida. Aire, aire. Venga. Elaia. Indartzu atzeratu. Bai. Mucho. Bengoan atzen gelditu da Frida. Aire. Bai. Venga, Laia. Elaia, eurrean. Aire libre. Topa. Bila bai, baina utzi oaiari. Venga, luzatu. Joder. Aire. Iart. Mucho. Pelota zaila. Hotel Aster, oaiak sartutakoa, baita Fridak ere. Lasai. Oaia. Beste bat. Venga, segi horren. Sartu! Hostia! Ai, eskumia! Esku sartu eta ezin izan du jokalderik egin. Bai, eta hor berak izaten dago eskumia. Nik ez dut itzutute jundala kostaue botata eta horretzik dutzen da bela, ez? Denpori sobran neuki dago eskumia sondo ipini eta nahi da bena erabakitzeko, bai bipareta, bai txapa gainen atzera, baina nik ez dut zen dabe momentuen ikusi da bela kostaue botateko aukeri eta gorputzaz txartuko lokautu egon da, gorputzaz sarteko gatxau izan, horretzik egin dugut. Bost eta lau gorri, Iartarak Iztain. Libre, za! Esan, bai. Oso ondo. Ara, bipareta hori, barrura egin du pilotakero, baina urruti gelitu da Elaia eta tantoa gorri entzat. Bai, hor, Frida oso ondo fundatzetik aurrera eta oinarte bat pesta bota, bera ikusteteako eta nik ez dut engaina guinda bela Elaia. Descanso baina. Erratzen da descanso. Zera, Venga, va, sí. Fridaren boskarren tantua izan da. Iartek atzera sakea, gutx handia orain oaiak. Bai, horri erregalo handize da ikoteko horri zantzat, hiru tantoko aldie, da bueno, egize arte dena dagula ontsa Laster, baina eurek nerviosa ipintzeko ez da asko bierri zeten, eta ber, txakuen larri ikuten partidu da. Venga, beste bat, Oso ondo, baina, oso aurretik dira Iarte eta Frida. Zortzi eta lau. Aire sartzen alegindu da, baina ustela izan da. Egina da. Lau tanta aurretik joango dira bigarren setaren erdira, ane. Jano Laran, Gabón. Gabón. Jano, hoy te toca enfrentarte a Johan, actual campeón. Sí, difícil. Está más joven, más fuerte, pero llego con ganas y con confianza con la semana pasada contra la Dush y pues voy a dar todo e intentar pelear un montón. ¿Cómo hay que jugarle? Como siempre en la single, intentar de pasarle para que él rebotea y yo jugar de derecha después para buscar el chic-chac. Pero sí, si llego también cuando yo voy a rebotear a quitar a Johan para pasarle, puedo tener chance, ese es el plan. Jean, tú cuentas con la experiencia, pero él cuenta con la frescura que le da la juventud. Sí, eso es. Igual tengo un poco más cabeza, pero tiene mucho más jovencitud y fuerza, pero igual vamos a equilibrar y no, vamos a bien pelear, creo. Jean, sería bonito que después de la lesión jugaras una final. Sí, sobre todo que me gusta el individual. Sí, para la confianza también, para ganar partidos y llegar acabar con sonrisa, si jugar la final sería bien, sí. Eskerrik asko eta zorte on. Zuri. Irrifatxu galduta ere ikusiko dugulakoan gaude, baina aukera nahiago irabazita Irrifarrekin. 13 tanto egin ditu Elaiak, 6 Iarte, galdutakoak 2 eta 5. Fridak egindakoak 5, Oaiak 1, 3 galdu ditu. Zumaiarrak eta 4 Mutrikuarrak. 9. tantoren bila Iartarak Iztain atxeden aldiaren ondoren. Eta berroin, Goizerri lortu da ben bikote urdine pizkat lasaitu eta partiduen zentreti ez, nik ez dut ondinok zetonik buelta emoteko tempori badagoela, nahitze beste dut baten joan baiak.
Atsedenaldiaren aurretik, bezalaxe ekin diote ondoren. Oaiak oso pelota erraza galdu du lehentxeago, gero beste akatsu bat izan du Elaiak eta orain ere garria izan da. Mutrikuarra galdu duen pilota. Oso sake ona, tanto. Errebotera. Bai, lehen, sake nahiko luze bat ata dau, eta trintzena ona, iar sakatzai oso ona dela, pelotia nahiko bizi dagoela, eta hor sakie zeiter dizpikatzera goti emotie azertez dama da, unbina azkoina lau saketik iartek. Gau luze gia. Bigarrena, oraindik arriskurik ez du. Ez, baina bazpadan zeta irabaziko badabe, eta hori da asmo, eta nahiko kontrolaute daroie txako konbeni pasaikatetion, hirugarren zetera baki horretan sakia zarrizgago alizeteko. Ondo jarritakoa. Oaia. Frida. Gurutzatutakoa, errebotean, oso atzera etorri behar izan da Elaiak, aukerakoa gelituko zaio Iarti. Eskoaterako da, atzeko hormoa jo eta gero. Ezin. Amaika eta lau erraz daramate bigarrena gorriek. Ba, nik uste hor, Elaia atzerei etorri dala, ezakit izan konturetu pelota hori asko urtengo zala edo. Eta bizkate kontran harrapautze ez, aurrera korrike, gero atzera eta ero barri do. Eta hor botie, Elaiak zoze erreskatu da, nik zuzenien ez dut ikusi. Bai, txisture ematen dugu. Bai, nik ikusi dut Elaiak esku altu da bela pizkat, baina ez oso altu bez. Zuzenien ez da ikusi, baina bai hor. Bote txiki bat egon da bai. Venga, Luzano hori! Aire! Beaiar! Aire! Osondo! Aire! Venga, sinistu, venga! Bai, bai! Joder, Amari eta lau, pilatzen hori da. Hainitako piloten zerrenda atzelari Mutrikuarra. Bai, eta oso arraruek diez. Tartzeko pelota neko erosuek die, eta ez da beste esatuzune txartu hasi da. Lehenengo zet ona joatu gaiak, biharrez eta zira oso ondo ibilia, eta hori neko utzerretzak eitzen dabil, ez dakit urdurutasune bat batiene sartu bajakoz, haber, buelta emoti lortutzen bat ez be, hirugarren zetera baki horretarako. Bilabor! Aire! Biart. Nabi eta Amairu eta lau. Bai, oiniak bera konfiantza askokin, gauzak oso ondo itzen dabil, eta horre aukeri ikusi dau, eta ez da uzu dau. Venga, pare bat ontxe, venga, ba! Egin dutu horrelakoak gaur, baina hau, egia esan, goitasun handiz egindako errematea izan da. Bai, nik uste bota ben lehenengo izan dela, eta oso ondo bota dau, tantu, eta zeta oso bideratu deia. Itantoren faltan. Oaia. Hortxe, aire, Beaiar. Bai, bai, bai! Hortxe, tiro, aire, beste bat! Eutzi! Osondo! Oaia. Aire, venga beste bat! Erasoan gorriak, defensan urdinak, Elaia orain errebotea. Iar, ez egitxira, eta berriz ere gurrean hasi. Ez lehen da bizikoan, ez eta bigarrenen ere, tantoa urdinentzat, 14 eta 4, lehen da biziko sota orekatu izan da, baina bigarrenean desoreka handia dagoan txon. Bai, Boker Espana laune ustot kundiela, eta handik aurrera bikote horitzek erreztasun asko, Iart berabe asko asmatzen, eta, bueno, 14 eta 4 ipinigaz, seguramente zeta geurek irazeto dabe, eta gero hirugarren zetien bikote horitzek buelta moti lortzen dabe. 10 eta 8ko partzialari esker, bakarraren faltan, partida
berdintzeko. Iart. Gora egin dio pilota, nola sartu duen Fridak. Oia. Bai, segie. Boixino. Zeu. Fridak eraman. Elaia aurreratu. Ez. Txekoan goxo utzi nahi izan du, baina onena bere entzat lehen balien zeta bukatzea. Ba, hemen nik bestot beran konfiantzarako izango zela tanto hori berak amaitze, baina larrei arriskau du, tantu egorreuen, tantu oso ondo jogatu dago, oso ondo bilatu dago, baina gero ez da ondo amaitzu eta tenie. Hane? Frida, launa joan zarete, baina hortik aurrera jaun eta jabe izan zarete kantxan. Bai, partidua pixkat eskastuta zideu, baina bukaeran ja pilo deu. Orain 3. zeta, utxetik hasten da berriro ere partida bostera. Bai, bigarrengo zeta bezala, dana ematea, faio tonto gabe eta irabaztea. Zorte hon, Frida. Eskerrik asko. Hartzeko beta izango dute orain pilotariek eta bien bitartean. Orain arteko zenbakiei errepasoa 13 tanto egin ditu Elaiak, baina asko gerturatu zaio Iar. 10 bukatu ditu sopelakoak. Fridak 5, Oaiak 1, galdutakoak 3. Zumaiarrak eta 6 mutrikoarrak gehienak bigarren joko honetan. 268 pilotaka da. 60 eta 10 bitartean denek ere Iartek eta Fridak 69, bat gutxiago Elaiak eta 62 Oaiak. 47 minutu eta 30 segundo bigarren final aurrekoari ekin diotenetik. Aldagela inguruan sartu dira pilotariak, baina kantxara atera dira Iart eta Frida. Aurkariak ere Rente sartuko dira kantxan. 0-tik abiatuko dira. 0-0, eta horrelakoetan ez usteko handiak ikusi ditugu. Bestelakoak ere bai. Askotan desastre egindako hirugarrena irabatze egiten dute, ez dago sekula jakiterik. Ba, ez da jakitxek, ezago azkenien 0-tik hasten da, abertzaki bezein itoketako. Nik ez dut, nikote horizek, igual pelota barri xatako da, nik bintzet pelota barri xatetako zango notzien, bez, ez da utzi epai ez, pelotie bizitzu da nien, da pelota bardina jokatzen egon dien Iartek min asko iotzie, eta nik ez dut erabaki zuzen hori dela. Ez da nahi izan horrek pelota horrekin bai irazuko dela, baina, bueno, a ber, bintzeta horretan alegin du, ez, lehenengo zeta pelota barri jokatu dabe, eta holan irazi dabe. Elena Barrenetxea daukago aldamenean, finalean dago Elena dagoeneko. Zeitxura hartzen diozu 3. zetoni? Bueno, lehenengo zeta Elaia oso ondo ibili arrematetan eta, bueno, gainetik pasada dau Iart eta Frida, bigarren zetan Iart asko zegoeto ibili da, eta, bueno, Oaia pixkat nerviosa igerriot, baina, bueno, oin lehenengo tantuk izango dio oso garrantzitzuk, eta itxen da benak, ia. Elena, nor nahiko zenuke finalean? Nik ustot bi parejak oso gorra dizela ikusi da, pareja kapasa di buelta emoteko partiduai, eta, bueno, biseko gorrak. Eskerrik asko, Elena. Zori. Gitarako lehen da biziko tantoa jokoan. Kendu dio sakea Elaiak aurkariari, baina gero tantoa aurkariek egin dute bat eta huts. Iartek atzean egindako tantoa pelota bizia. Lehengoa eskatu dio Xeber epailari Iart Arakiztainek. Ba, hor, akatza gonda, Fridan zakerreztu ez da bela edo Elaiak hartu, edo bintzete Oaiak errebezez ez da, Garrido Iarti ekimenak endu. Iart sartu daurrengo pelotak adan, eta pelotan motelaz arrisko hori daukezu. Iart bera da jotzaiena, Iart fokuen sartzen da. Tantu egaltzeko arriskue Baluzatu hori! Pentxe! Aire! Atzera, Iartek, ederra pilotaka da. Mucho! Oaia. Altura eman da sartzeko aukera kendu dio. Oso ondo! Mucho! Pelota zaila, beti gora zetorrela sartu saskian, eta bera agintzen hasi. Gaizto jarri. Lagundu! Ezin. Bana! Bai, eta baina aldrebez pasau da. Fridak eskumaka ona bota da, baina Elaiak sartzi lortu da, pelota oso gatsa sartu da, gatu indau, eta gero bera pasau da agintzera, eta tantu ikotu ordinantzat, eta berroin barri do. Berak zaki ekentzi lortzen daben, eta batez be Fridan zakerreztu aire sartu, eta eurek Iartoko eskanpolatzen daben. Euren jokua hori zen bida, Iartoko eskanpola da.
Ona sakea. Era egin du Zerrinaren pilotaka da, Goaia. Laguntzera Iart, 8. kuadrora. Goaia. Iart. Mucho. Zendu dela ematen du Mutrikuarrak. A ver, nik bestote urditasun ebe bai, peloti harina ebe bai ibili da, zuen pelota motelauaz tranquiltzua, eta Iarti pelotiek entzi lortu zen, nik bestot igual alein du bidala, nosipenien paseta barik igual motz lageta, Iartei aurrien boti emonerain da bintzet, Iartek ez daizela jokatu. Gusto gunez, berak agintzen dugu estelan. Azpeki gazteratutako pilota tanto. 2-1. Esan dutena, nik bestoko baiak hori bilatu bida bela. Ena eskapazaiak gainetipa ez dako, motz botako zer. Barrendozte, lau kuadrunen moten bago botie, baina Frida bota erain, eta ber Fridak ez da bene laia pasetan. Nik bestot koku horretan alegin dukiko litzakela en momentu Mutrikuarra. Iarten sakea. Amabi tanto bukatu ditu. Opelakoak. Goaia. Esan. Bai. Torri. Pasadu. Perfecto. Sí. Onzaten dute. Eta Azkar Hermano Sogora joan arren. Elaia, 9. kuadrora laguntzera joan zaio Olaiari eta pilotaka da ona. Mekukoa berak hartu nahi du. Eta hartu du. Bera ari baita orain nagusitzen. Iarten errebotea. Dipar eta hori. Ezin, Iartek bina. Bai, horre, nik estot, Elaiak kostagorik bilur pizkatekin mota da bela, ez da ularregi arrizka huez. Iart funda, nik estot heldu behin dala, baina zarietarteko guztot ezin izan dela pelota hori gelditzu, eta bueno, partido tantue ikote urdinantzat. Va, segi, venga. Aire. Elaiaren sakea. Fridaren erantzuna Eskubiz. Ondo lagundu dio Oaiak. Bai. Joder. Venga, Frida. Topa aire. Elaia. Ondo ari da Laurak. 3. set honetan. Kendu. Berri. Elaia. Atzera. Aire bat. Oso ondo. Eskubiz Zumaiarra. Eskatu Oaiak. Mutrikuarrak ere Eskubi erabili du pilota atzeratzen saiatzeko, baina Iart hasiko da orain nagintzen. Mucho. Venga, Iart. Bai. Ara. Aztertuta zioan pilotari sartu, saskia baina atera egin zaio 3 eta 2. Urdindak dira orain aurretik. Bai, horre, pelota neko gatsa zan, baina karo, sartu baleu berak errebotera botateko aukerie oso argitze zan, eta gorputzetik urringatuako, ezkerroman baino gisa, gorputzetik urringatuako eta horreitzik ezin da bela gelditu. Denbora eskatzeko eskubidea badute pilotariek, gokie 3. iristin denean, bostera da gitarako hau. 2 tanto beharko dituzte Elaiak eta Oaiak. 3 bat gehiago Iartek eta Fridak. Pelota motelak izelakin hobeto goaz, porque ora mingitxu itxo eta pelota bisekin minetxo. Berriz, pelotia sartzen bezu erredezian, botatzea, eta zu pelota maila bisekin, berdin. Venga, Lauda bitxen behar, ez geroto soro egizan, lauda bitxen behar ere, sartu pelota eta botatzea, eta hurria manin berda eta topatzen bezu orduan bota, eta dizu baina ondo, eta denbori egin bota, Sinistu, Vale? Ez dira galdiz, ez da pasatzen, baina sinistu, venga. Venga, baina, buruaz, Oizerren hitzak entzun dituzte, eta kantxora animoz beteta doaz. Helmugatik aurkaria baino gertuago daudela jakin da. Bai, eta horreko izerrik zaute ez, denbori hartu. Elaiak askotan harinei botatzen dago eta denbori hartu ondo erabaki eta ez arriz gaularregi, ez da bihar eta.
Frida. Elaia. Euren pilota motelarekin nahi dira. Fridak ez du saskian sartu eta 3 aukera izango dituzte finaleko txartelak eskuratzeko. Eta hauzea, klari, ez lehen ezautena, pelota motel honekin, zakerezko, Fridan zakerezko Elaia gaire sartzen badau, aukera asko egiko txue eurek zantu ditzeko eta partidura azteko. Azken sakea, Elaia Gofenolak. Frida. Lagundu! Olai, Oaia. Lasai, venga. Corri, Laia! Oso ondo. Zeu! Bai, Laia, bai! Arrebesez, atzera Elaiak. Aire libre! Aire! Bai, Laia! Bai! Berriz ere, oraingoan gertuago, baina altura falta izan zaio. Frida pasatzeko. Pelotak horrek 2 metro gora bajo baleu frontize, hartzeko orman sartuko zan da, seguramente tantu izango. Bai! Aurrera egin behar Fridak. Aire! Zeu! Venga! Elaia. Iart orain goz, jokoan sartu ezin da. Topabor! Bai, Elaia. Ona. Erreboteatu egin beharko du Iart Arakiztainek. Eraman. Oaia. Ondo. Topa berriz! Fridaren eskuinkara. Bai! Venga! Elaia. Aire! Berriz Elaia! Neurketa parekatua da. Tanto honetan. Asko gaizteko zaio Orman. 3-4. Bai, eta Frida gor, nik ez dut pelota gara oso inteligenti bota da. Lehen pizkat Oaia etxik esaten nibilina berak indago aldrebez da eskumiaz. Elaia zaiestu iban, Elaia kaire sartu, orduan zein dau, eskumiaz baku bota, pero alturia barik frontizien. Behien jo boti aurrin emoteko intentzio osoz, gainera esker Orman sartu dago, eta tantue eurentzako, eta euren aukerikuko dabe pelota bizitzaz. Elaia! Lehen da bizi, berdin du. Egin beharko dute, irabazi nahi badin badute. Oaia. Aire! Iart. Sartu hori! Aurrera Xagoti, Mutrikuarrak. Altura eman da ondo atzeratu. Beste bat! Iart. Ez du agintea galdu nahi. Mucho aia! Aire! Iart. Beste bat! Bai! Edarto! Aurrelari gorria. Aire! Atzelari urdinaren defentsa. Urtsinaian ez du lortu eta finalean. Elaia Gofenola eta Oaia Otaño izango dira. Ikusi duzu ez, nik ez dautena, ez da unai txeen, ez da hori etxe dagoen, ez da motz botat dagoen, baina Iartek berago kolokote ondan kuadrotik mobidu bian izan dabe momentuen, ez da lortu pelota da aire eraltzien, eta tantue bikote ordinantzat izan da. Biak batera errepatuko ditu, Ane Murua Mendierazek, borrokatutako partida gogorra izan da, azkenean helburua lortuta pozik. Zorionak neskak, finalera salkatu zarete. Eskerrik asko. Oaia, debutea izan da, ez da partida erraza izan zuretzat, ze gorputzaldi utzi dizu? Paix esan, enai hau oso gustora, enai ibili oso ondo, pelota asko jadi hautxut, baina lehen zaiten bezala, Elaiak indeu lana bikainekoa, asko amaitxu aurrian, ondo jokadeu da, behai esker irabazin dugu. Elaia, lehen seta eta bigarrena zeharo ezberdinak izan dira. Bai, hori da, lehenengo zetin, bost bat azia galtzen pentsetot, baina gau klaro eukiago gauzak, seguro jokatu, eta nik pentsetot gaur egunon aukiotela, nire gaurko lana Oaia hilaguntzi izan, eta nik pentsetot lortu otela betetin, eta bigarrenin ez da ben urten pentsau hau mohun da aldea hunditxaz galdu, baina hirugarrenak aledo bale izeten da, eta pentsetot hor behia, lortu hau bigarren zeta azti, eta hirugarrena aziratik hartu, eta ondo urten dau gaur. Hirugarrenera Oaia, Goixerrik esan bezala, segurtasunez atera zarete. Bai, hori da. Azkenian, bigarrenian ikusi da ez gara oso gustora ibili, euran pelota bizitzak ez du favoreik egin, eta hirugarren zetian pelota motela ate honean, hobeto ibili eta azkenian lortu gure helburua. Finalean, Elena eta Arai izango dituzue orain aurkari, bikote gogorra. Bai, oso bigote gogorra di, Arai oso atzelari segura da, Elena, nik beti ezateot nire antzerako aurrelari dela, bisoi guzteak lehen dominetan alegindu, baina bisok errematete hau aurren asko da, nik pentsetot, bai ikuslientzako da, bai gu gustora gatzeko, edo zeinek iragazitxo partido oso politx batek urten lehikela. Zorionak bikote eta datorren astean ikusko dugu elkar. Eskerrik asko. Txoratzen,
Bi finalistak. Elena Barrenetxea eta Araile Jardi izango dituzte datorren astelenean hemen zain. Elaiak 15 tanto egin ditu, Iartek 12, galdutakoak, sopelakoak 4 eta 6 Berritxuarrak. Sakez 3 tanto, Iartek. Biparetaz gehiago Elaiak 4, bakarra Iartarak iztainek. Moztuta, berdinduta, Bina. Atzean, berdin. 6 tanto lortu dituzte. Fridak egindakoak 6, galdutakoak 4 eta Oaiak egindako bakarra eta 6 galdutako. Biparetaz, Eskubiz, Frida bat. Atzean 5 Zumaiarrak eta 1 Mutrikuarrak. 328 pilotaka da, 87 Fridak, 86 Elaiak, 85 Iartek eta 80 Oaiak. Ordu betera ez da final aurreko iritsi, minutu eta 9 segundo falta izan zaizkio. 12 eta 15, 15 eta 4 eta 3 eta 5 amaitu da. Emakumeak amaitu dute, gizonezkoak oraintxe hasiko dira lanean buruz-buru Johan Sorozabal eta Jan Dominik Olaran. Hastear da Johan eta Olarenen arteko partidua, baina aurrez beste 3 neurketa jokatu dira, begira dezagun atzera eta geroxeago aurrera. Hiru partida orain arte, laugarrena oraintxe bertan jokatzen hasiko direna, eta azkenekoa gaur 8 final handia. Johan Sorozabal ia Zaritzerkiagari finala hemen irabazi zion gaztea. Eta aurkaria hauekoa Olaran. Lehen biziko partida Labitxen aurka. Lehengoan aspaldiko partez irabazi. Eta finalean sartzeko ilusio zetorri da. Amabira izango dira bisetak. Eta hirugarrena beharrezka balitz. Lehengo astean beharrezka izan zen. Bostera litzateke. Pilotak antxoan ikusi gimer. Nolakoak diren, sakean egin dezaketen pilotekin. Bai, batez bez, haber zelako edien, ez? Final laurdenetan pelota eneko egokizeko ziren, esan larregirik egon. Nik aurreko azteko final aurrekue telebistatik ikusi noan, hor negozien zake batzuk errotera, nik bezot pelota gehiago zala aurreko aztien, haber gaur zer dauen, ze zaki errebotera eta alizetiek edo ez, nik bezot bastante baldintzatzen da bela partidua. Pelotei begira. Olaran. Kantxara egokituta. Etorriko da. Gaur 8 hemen. Lehen biziko partida jokatu ondoren. Eta Johan berriz. Espaldi xamarragian buruz-buru jokatu gabe. Bai, bueno, lehen esan dago ez. Anaiziaz preparetan da ibili dala. Nik badakit berari biarritzen frontoien bakarrekin saietik asko guztetakola, baina dakitze txapelketa jokatza jugu ginen, eta denporiaz frontora jun, eta nebilen bera bakarrik, eta bera nahi txaz topaunitzenan kanpuen gradan, eta bakarrik da, bai, bakarrikin saietik guztetako, eta bien gora da atzera eta aurrera, eta bueno, kantxan bakarrik egoten oitzu zamarre hongo da, baina bai, ez da bardina, ez zaila edo partidu jokatu ez da bardina, eta bergaurre. Batez bezala nazten da. Olanen sakerekin ekin diote. Errebotea Eskubiz. Erki atzeratutakoa. Johan.
Errebes ez orain. Pauekoa. Ondo. Eta Lester sartu beharko du. Nari Paueka. Oso ona. Bai, eta ikusi dugu, ez batak ez bestiek ez da benai Bizkarrai lepo jogatu, rebotetik jogatu, nahiko atzien pelota sartzen ikusi dugu hemen adibidez Johan, eta bueno, intentzioek argila etxu ez, epizik nahi dabe tantuan agintierun, eta ber, zeinek lortzen gailentzia. Oso bukaera ona eman dio tantoari. Aurrez lana ondo egin eta gero Olaranek. Johan. Eskubiz. Errebotera pilota. Anto, bertan gelditu baita. Bai, eta hemen ikusi dugu pizkat bizen arteko ezberdintasun, Olaranek 10 kuadrotik errebesez ez da ulortu Johan Pasetti, eta Johanek aldiz eskumiaz gatxagu da teorixan, baina hor bai lortu bat eraltzi eta gainera txitxaka ez da izen, baina hor errebotetik itxi urten da pelota hori eta tantue berantzako eta berroin ze pelota berak. Xeber epaileak eskura utzi dizkio. Ikuskatzeko falta ziren beste bostak azkar erabaki du. Erakutsi dio Olarani zein pelota den. Eta horrekin jokatuko dute 3. tantoa. Luze. Bai. Eta inigo pelota nipestot bizizego izango ala. Nik Johan banitzen pelota motela asko gatuko neuke. Lehen ezauten haitxik ez, bera altzu hau edalako, indartzu hau edalako, eta berak tantu dominetako, eta batez Olaranek berari espazetako aukerak gehiago zalako, baina berak bizizego batetie erabaki bela esango neuke, eta ber, zelan duean. Zer pilota galdu duen Olaranek. Zerantzerik gabe. Zer egingo pentsatzen ari zen. Sartu baino lehen. Azpitik orain Olaranek. Johan. Bola. Bai, tanto nahiko traketza izen da, nipestot Olaranek. Hor, bitxaindu jate errebesaz botatu dela, behitxu indabela pizkat hor, jaber Johan horuz doien, nipestot. Ez dakit bipar eta moduko bat botata jundan errebesez, oso angulo gitxartu dau. Eta ero Johanek agintzen azteko dukidaben pelotaka hori, goiko toldora botau. Bere pilotarekin, Olaran sakean. Atzera. Aztertuta pilota. Errebesez Johan. Bote egin erazi. Johanek garrapatu. Eta errebotean jarri. Gelditu egin da. 3 eta 2. Bai, izan duten alde, Olaranek ez da ulortzen pelota honekin Johan gainetik paseti eta ero Johanek bera paseten da benien, hemen buruz sekreto gitsi dago, eta batez be pelota barrizat batzen nien. Errebotetik jokatzen denak tantu eitzeko artista handi bat izen bidau eta aurkaritze kontron harrapau. Aurkariaren pelotarekin. Bai, hau undala bihazte behar nien komentuan eban, ez? Mano azkenien beti amaitzozu pelota bat bizitzu eta pelota bizi horrekin jokatzera, zezakie arma oso hona da, eta batez be frontoi honetan pasa proportzionalki bastante atzeragoa dagoelako beste frontoietan baino. Nork, mendean norra hartuko dabiltza. Johanek eskubiz lortu du pasatzeko helburua. Arrebote ona, Olaranena. Bote handia egin erazi. Eta, lehen penalti. Bai. Eta paie vuelta mondau. Ah, ça va. J'ai mis la même pour repousser. Pardon. J'ai repoussé là. Pardon. Ez dakit nik Olaran pelota horretara helduko esan, baina vuelta mondau eta ez dagoela J'ai mis la main comme ça à la droite et je suis... Excuse-moi, yo.
alkarri mineitzeko be. Tien, montu hori. Berriro jokatuko dute tantoa. Sakea Johanek aterako du. Olaranek ezin. Gelditzen pilota, ez da garaiz iritsi. Bai, eta bigarren sake erreztu da, ja, SB zeukien sake bi erreztu bari lagatxune, eta hori da momentu markaiun dagoen aldia, así que alde horretatik bintzet espabio niko Olaranek. Olaran errestoan. Johan. Harrapatuko du. Baina, ez du pasa eta orain aukera Olararentzat. Eskubiz errebote bizia. Olaran. Errebesez orain. Oso aurrean biak. Zuloa bizkarrean dute. Eta hirugarrenean lortu du Olaranek saria. Bai, eta batez be lehenengo tantu izan da lortu da bena berak peloti errebotera aldu eta Johanek bizkarrez jokatu eraitxe ustot partiduen oinarte errebote barik egon dela Johan, da hori izen bida Olaranen helburue. Hamar pilotaka da. Jo dituzte. Azkena ikusi dugun tanto honetan 3 eta 4. Zaiterrien bote eginda, pilota rebote ingurutik. Jaso, Johanek. Ez du pasa. Johanek bai. Bote egin dio eta ezin saskian sartu launa. Bai, eta momentuz Olaran defentsan hobeto erreboteetan, bera erazora batez be Johane atzera pasetan baino. Ikusten gabiz aukera asko da bile gutxen, hemen be eskumiatzea aukeri ukieu eta 10 kuadrulen sartu Johanek hor. Pelotiek gisa luzetu bidau, berak partidu irazten nahi badu gutzat. Olaran Pilara ezin rebotea eramateko modukoa zuen. Bai, hor gainera Johan ondio nahiko atzino da, nik uste rebote horri altura pizkate emon izen batzen Johanek seguramente botera bastante atzetik jokatu biko leu, baina ez dakizea itxik engantzau bitze pizkate eta bera joako pelotari. Eta ez dakit peloti apurtu indan. Nik bai esango nuke, Patrikan sartu du Xeberrek. Eta beste bat ateratzeko asmoa du Johanek. Lengua ez dirudi. Bere gustokoa. Ez, gaina gusto tanto bat jokatu dela pelotarekin, así que txako bat gustau. Eta Olaranek hementxe dauka sarearen bestaldean, aita etengabe aholkuak ematen, hau ere urduri kantxaren bestalden. Bestearen aita ere horri biliko da ba. Bai, nik ikusi dut ez dakit horre atzien bertan dagoen, baina frontora torretxe bada bintzat. Pelotari izan dakoak biak. Ona pilotaka da. Garrena Johanentzat ez dago bere buruarekin oso konforme. Jan Dominik Olaran, ane. Inigo aldekoa ota lorarekin gaude, Durangoko Zesta Punta Eskolako kidea dugu. Inigo, Gabon. Gabon. Pilotaren historia bizi berritzeko proiektu bat jarri duzue martxan, konta iguzu zertan datzan? Bueno, lehenko esan bida, gure elkartearen helburu nagusia da arrobia sustatzea, baina Durango moduko herri baten arrobia sustatzeko apur bat
zesta punta nola egondan gizarteratuta Durangon, barriro berreskuratuen bida fama hori eukena Durangon, ez? Da orden uste dugu garrantzitsua dela ondari historikoa barriro berreskuratzea, eta horregatik, esfortzuak horretan daukaguz. Ondare historiko horrekin lotuta bitxikeria ugari egongo dira, bat hemen frontoitik irten eta berehala? Bai, honen aurretik, hau 1955ko frontoi bada, honen aurretik egon zen beste frontoi bat gutxi gora bera leku berean, eta oraindik kale kanpokaldean badago antzineko frontoiaren horma. Eta esan behar da, frontoi horrek zeukan 72 metro. Frontoi honek 52 metro daukaz, eta lehengo frontoiak zeukan 72 metro. Berazan oso, 20 metro luzeagoa. Eta hor dago marka, eta bere numeroa, 18. zenbakia, eta bigarren bitxikerio lan interesgarri bada, 1881an inauguratu zala frontoi hori 72 metrokoa, eta inaugurazioako partidoa izan zen, zesta punta, txistera ditzen orduan, zesta puntan aitzindaria izan den kirola, eta jokatu zuten Txikito Deibar Durangon jaiotako pelotari batek, Donostiko beste pelotari batekin, Azpeitiar bideen kontra. Inigo, eta norbaitek informaziolik balu partekatu nahiko baluke, nora idatzi behar du, nora jo behar du? Bai, guk e-mail bat daukagu durango.jaialai@gmail.com, eta norbaitek argazki zarrak edo informazioa edo zein modutakoa ondar hori berrezkarotzeko aukingo baluke, eskertuko genuke informazio hori guri bialtzea e-mail hortara. Eskerrak zuei egiten ari zareten lanagatik, Inigo. Eskerrik asko. Hortxe e-maila Inigo Kemana, durango.jaialai@gmail.com. Nahi duenak eskuragarri du eta idatz dezala. Frontoia jakina Anton estali gabe izango zen, ez? Bai, gainera frontetan nabila akordagunaz Durangoko udaletxiek urtero egutegi xateten dago Durangoko gain baten inguruen, eta oindala pare bat urte izango neuko izizala eskurdi frontoian inguruko ataban, eta eskurdi frontoko hilabete bakoitzen argazki bana, eta badukete imagina zenik egutegi hori lortu neban, eta hori frontoie, eta jentie jokatzen bertan, eta garai hartako, Zazpigarren tantoa orain txegindu Johan Sorozabalek 3-0 partziala. Banabina eta launa egon dira, baina azken hirurak biarreztarrak lortu ditu. Ez dago gustora Olaran. Ez, nik bestot ez da bilela lortzen berak aginti harti, ez da Johan pasetan, eta buruz buru zu errebotetan basabiz, partiu galtzeko aukera asko duguzuz. Azpitik orain, eroso joka ez dezan Johanek. Olaran. Eskubiz orain atzeratu, esku bakarrarekin, eutxe india pilotari. Izture ematen dugu. Eraso nasteko aukera izan dezake, baina ez du saskian sartu, 5-7. Tanto honetan ikusi dugu, Olaranek motz jokatute lortu dugu pixkate dezeroso jokatu eraitzi Johani, bera gero errebotera pasau da, baina ez dago aukeri aprobetxau, urrengo aukeran Johanek barrido aire sartzie lortu dau, eta gero Johanek berak bai pasau dau. Azkenin Johanek utzin dau, baina ikustu dugu, Olaran estabil eroso, estabil atzeko hormi etopetan, eta hori ezinbesteko da buruz dut. Olanen sakea. Bote ingo dio oso gaizto. Zuerte txarrekoa horrengoa 8-5. Eta pizkat atzetik zoizenin, ezabizenin gustora, dolako tanto bat kontran jauzte atzunin, amorrue dobli izeten da, eta nik bestoko ize pasako la baino Olarani. Indar gutxirekin, baina altura handiarekin ateratako sakea. Johanek. Ez du suerte egiten hor Olarane, baina oraindik tantoan agintzen ari da.
Otela Ester. Mucho. Eraman Johanek eta tantoa bederatu bintzat bai, bukatu ere bai, 9-5. Bai, eta horrek izto golara, ez da bape gustora, barrido bardina pasabako. Aukerak eukitzu, oinguen heldu da, esan dozuzte, zuertik eukizta utxula zertau oso gitxi gaitxik, gero barrido aukera eukitzu, eskemiaz pasau da, eta ero Johanek lehenko aukeri eukida benin berak errebotera gota eta tantu eberantzako. Ari! Johan Sorozabal. Oso aurrera joan beharko du Johanek, 6-tik errebotera. Pelota hon hartuko du orain. Aire. Ez du alturarekin asmatu. Eta orain lan zailak. Eskatu egin du Olaran nahi, bigarren botean jaso duelakoan, ontzat eman dute. Eta pasa. Bigarren botean eskatu du Olaranek. Bai, nik ez dakit zuzenien gure aurrien izan da, ez dauket bape argi egizan, ez dakit errepikapena eukiko egun, nahiko zalantaztu, bai, bi botera, bai. Bai, bi botera izan da. Oso detaldi argia gainera. Bai, alan da guzti be, Johanek tanto amaitzeko aukeri eukidau, eta ez dau, berak ez dau aprobetxau gero. Bai. Egizea, horrepaile konfundidu dela, baina, bueno, esku jarraitu zuen momentuen hor, eskumia sartu da, lau kuadro terdizen, eta berak ez dau tanto amaitzu gero. Johanek zeharka begiratu du bigarren botean, pelota eraman eta gero 10-5 talde ona lortu du. Iazko txapeldunak. Olara Mila. Iparetaz, 6-garrena. Lehenguen, asmau dau, oin igual amorratute bai erasora erretza jo dago lan, hilo bizi jokatu dago. Johanek ez ban espero, eta tanto da berroin berak saki aprobetxago alda ben. Berak behon Johanen pelota bardinata dago, eta sake luzia eta berak agintzi elortzen da ben. Partidako lehen da biziko tantoa, biparetaz egin du Johanek ez, Olaranek, eta azkena ere bai. Ona. Pasarik orain arte pauekoak. Zulara. Aukerakoak gelituko zaio Johani. Mucho. Iritsiko da. Zer egingo du Johanek hor, nahi duena. Goxo errebotera. Altura handia eman dio. Goiko sarea jo. 11-6. Pelota gatxaren dago, esku batekin. Bai. Oso irudi polita. Utzi digu errekikapenak. Azken sakea du. Lehen da biziko set honetan. Olaran. Azpitik. Iritsi da. Bipareta. Ona. 12-6. Bai, horre sustien arrapa Olaran, baina hanka bizkorra galtu Johanek. Eltzi lortu dago eta erosten da baitu. Hane. Johan, has estado más acertado que Olaran. No escucho. Has estado más acertado que Olaran. Te hemos visto más cómodo. Sí, creo que estoy dominando con el revés, que era el plan antes del partido, que está funcionando bien. Si no me equivoco una o dos veces adelante, va a ser más fácil, pero hay que quedarse con el plan, con la concentración e ir al 100% también ese segundo set. De cara al segundo set, ¿te encuentras bien físicamente? Sí, estoy bien. Creo que Olaran también está bien, entonces va a ser una lucha dura, pero voy a ir al 100% para ganar. ¿Te has caído en el 3-2? ¿Estás bien? ¿Te has caído en el 3-2? ¿Estás bien? Sí, bien. Sí, solo es el golpe con Olaran, pero nada. Sorteón.
20 minutu oraintxe partida hasi denetik. 12 tanto Johanek, 3 baino ez Olaranek. Gutxegindakoak Jarriztarrak 3, bat bera ere ez. Errestuan galdutako bi horiek kentzen baldin baditugu. 51 pilotaka da Johanek, 47 Olaranek. Gehienak botera. Hogeita pargarren minutua aurki beteko da eta gehiegi itxaron gabe pilotariak berehala izango dira kantxan. Partida azkarra baitoa eta tanto gogorrak eta luzeak orain arte gutxi izan baitira. Xabi Barandikak badakizue lehengo ostiralean Gasteizen min hartu zuela. Finalerako txartela gaur 8 lortu zuen, baina ezin izango du finala jokatu. Aritz Erkiagak ordezkatuko du Jan Dominik Olaran aitarekin. Je joue au 7 en plein milieu, je suis débile. Allez. Oh putain, c'est nul. Beriziko jokoan gertatutakoa burutik heldu eta partida berri bati ekitea izango da Olaranen asmoa. Bai, eta zetak aukera hori emototze, ikusi egulen nesken partiduen, Elaiak eta Goiak desente tanto gitxein da irabazia partidue, bueno, Olaranek aukera hori baduke oin. Eta bizikoa errez, galdu baitu, 12 eta 6. Johanen sakearekin hasi da bigarren final aurreko honen bigarren jokoa. Bote handia eragin daian, garaiz iritsi da Johan. Atzean bihurritu nahi, hau ere eraman, eta tanto. Bai, hor, Olaranek intentzio osoz bota hotze, eta nik uste Johan neko baldar fundala, ez totzen mon denporaik ondo erabakitzeko, oso berandu urten dau da. Beti aurrera jun nahi horretan, oso leku txarrera jundan, nik ez botera itxein baleu beste aukera bat eukiko gala, pazientzia pixkat euki, 6 kuadruen, 7 kuadruen berandu atzien jota hartuko ban pelota hori da, barrido erazuen jarraitzeko aukeri eukiko ban, baina Andre bezera baki dau. Olaran. Johanen erresto indartsua, oso indartsua. Berriz ere bote handia, baina ez da zubipean geldituko Eskobi zartu pilota. Eta agintzen hasi. Laugarrena segidan. Johan. Hore bai. Gora. Goiko txaparen hotxa entzun dugu Ezkor Orman. Eta ondoren frontizian ere Koltxoira joan da pilota. Eta, bueno, ikusi dugu beste erabatera erreboteatzen ja azken tantoetan. Ba, hain ipestot defensan zabizenien ez da laukera txarra. Denpori motutu zuleko zeure buruai barrido leku hartzeko. Eta aurkarixai piskat atzeratutu zuleko. Baina aukeraku edaukenin errebotetik ondo soltetako nik esot erasora pasabida. Holan tantorik ez dago ingo, eta behin da berriz tantue holan errebotan jogatu behar badu, azkenien berak antzauko da gila. Norka utziko du berdinketa. Agintzen Johan ari da, aukera ona izango du, baina aztertu egintzaio eta ezin sartu. Bai, horre rebote hona bota Olaranek, alturaz Johan ondo heldu da, baina Ezker Orman sartzi lortu da, eta nik bestot hori bebilatu bidabela Olaranek, ez azkenien errebotetik defentsan ez dau partidu iraziko, eta erasora pasau bidau. Bi eta bat. Veterano aurretik.
Eskubiz. Naiz eta errebesez jartzeko asmoa zuen. Iparetat, ona. 3-1. Bai, hor, oso ondo botatzen da jokaldi hori oranek, eta bote txikixe moten dauda, nahitxe Johanek ikusi eta jakin nora duen ez dutzu moten denbori bigarren boti baino harin jaltzeko. Hiru Ipareta, hirurak Eskubiz, baina hirurak ezberdinak. Anglo ezberdinetatik botatakoak. Olaran. Gero eta luzeago sakatzen. Ez errebesa Johanena. Olaranen errebotea gurutzatua, ondo. Deja da urrutitik egindakoa oso ona. Bai, horre, nahiko leku txarrien gatuako Johani hartzeko, baina lortu da gorputzez hartu eskunia ze pelota hori hartzie eta gero deja da oso ona bota dugu. Pilota bizitu da eta sakearekin egin egiten ahaleginduko dira. Luzegia. Bai. Bigarrena. Olaran. Maikatik. Ondo. Olaranek sartu. Johanek eraman izan duen modua, baina aukerakoa gelditu zaio Olarani, zalantza egin du, pelota azkenean txutxakera. Bai, zalantza bastante indau gainera, horre paradina txiki bat itxera beheldu da, pero bueno, atzien ez da pelota hori asko urten eta barrido tanto berantzat. Durangoko Ezkurdi jaialai pilotalekuan, buruz buruko txapelketako azken aurreko partida ikusten ari gara datorren astelehenean finalak izango dira. Lehendabizi neskak binaka eta ondoren buruz buru Ari Zerkiaga gaurko partida hau irabazten duenaren aurka. Xabi Barandikak ezin izango baitu jokatu, naiz eta berari zegokion txapelaren borroka horretan saiatzea. Gaizto jarri du pilota hori, oinetara Olarani, hirugarrena Johanentzat. Ba, ni puztot hor nahiko baldartzen dela Olaran, ez da inun egon, ez da honez eskumaz, ez da honez errebezez, ez airera, ez botelazter, oso leku txarrien gelditzu da, eta Johan barrido pelota barri bat adeta doia. Pelota berrearekin. Erdinketa bakarra izan dugu, bigarren set honetan, banakoa, geroztik aurretik, Jan Dominik, Olaran, Jando. Rebotea Eskubiz, jokaldi egin nahi izan du, eskura eman dio Johani. Eta gero, iritsiko da, bertan uzten balin dago tanto izango da, alaxe, egin du, launa. Bai, pelota honekin Johanek zaki luze ateten badau, lan asko indeuk ez, Olaran asko guztaukoako edari gainetik pasetie, eta gero berak bai badauke al hori, eta pelota honekin errebotetik Olaranek milagro handirik ezingo dago. Bigarren aldiz, bat egin dute markagailuan bigarren joko honetan. Pasa bat badu Johanek, ezin luze sakatu. Arrebote Eskubiz. Atzeko ormaren bila Olaran.
Aurrera orain, baina arrestatu egin da. Bai, angulu beharrapa gotze justo, bera barrure zoien, esker hormi ikutu dau, pelota hori zabaldu indata. Aldatu nahi izen da benien, labandu indata ezin pelota hori zartu. Gala bientzat. Ikutzen lagundu dio. Jokalek, hola da ni. Egin da bizi, azerretu egin da bere buruaz, baina ondoren atzerak azetozenean jarrez hasi da eta kutsatu egin du Johan ere. Lehen da biziko aldiz, aurretik da markagailuan, bigarren eset honetan Johan Sorozabal. Horarenek berdinketa nahi du. Hazer ipadetak egin dituen. Laugarren izango da noski. Ba, eta lehen ezagotena, pelota motelaz eta hain botatzen dugu albotik moztute eta motz. Ez da dela boteik emoten apena eta ez totzu denporaik emoten bigarren botera baino harina altzeko. Johanek 14 tanto egin ditu. Olarenek 7. Horietatik, iparetaz, 4. Lautik, 4 gainera. Ez du gutxik egin. Denak tanto bihurtu ditu. Luze. Bota egin du pilota hori frontosak. Bai. Eta honek ere, ezin du akatsik egin, sakearekin. Johan, estuan aurre hartu nahian, ederra doa, oso ondo. 6 eta 5, eta lehen beriziko partida galdu duten bi pilotariak uste dut dituela ondoan hane murua mendiagazek. Neska, gaur kantxean dena eman duzue, baina gauzak ez dira nahi bezala atera. Ez, uste dut nahi kordori egon garela laurok, eta, bueno, bigarrenean buelta eman diogu, baina azkenean hirugarren seta denork irabazi dezake, eta haiek izan dira hobeak, beraz, zorionak haiei. Bigarren setean jaun eta jabe izan zarete, Frida. Bai, bigarrengo setian lortu indeu buelta matia, hobeto jokau deu da, uste hor gure nivela demostrau deula. Iart, pilotetan ere aldea izan da, biziarekin hobeto moldatu zarete ez duek, motelagoarekin eurak min egiten zizueten. Bai, lehenengo setean ez dugu asmatu, pentsatu dugu motel ateratzea, oaiak pilota aurrean usteko, baina gero ikusi da biziarekin Fridak erraz pasatzen zuela laia eta min gehiago egiten genuela. Zer falta izan zaizue hirugarrenean, Frida, hortxe izan duzueta? Ba ez dakit, bilak oso igual eta genikoa zen, tanto atite zuen gero gu, gero behaiek, uste eta azkenian etzala berrondo jokau hoga eskin maz, suerte izan dela, baina ez dakit. Bikote, animo eta altxa burua. Ba, eskerrik asko. Era bat burumakur ikusi ditugu, partida amaieran biak, orain irrifartxu dauden arren, min handia egin die gaurkoa galtzeak. Urte bete itxaron behar, nengoa bezalako torneo ospetsu batean parte hartu alizateko, naiz eta zorionez torneo gehiago izango dituzten. Hemendik aurrera ere, Johanek 15 tanto egin ditu, Olarenek 7, galdutakoak 4, txapeldunak 3 pauekoak. Duela 2 urte ere elkarrekin jokatu zuten, Uinterra, bazuten arantza hori esan ziguten lehenbiziko egunean ona etor ginenean, eta urten ere arantza hori mantenduko dute datorren urten arte behintzat. 12 eta 6 amaitu da ikusten ari garen partida. Johanek irabazi du lehen da bizikoa, bigarrenean anerdietan ere, aurretik da 6 eta 5. Bi pilotaria kantxan. Eta dena prest. Bigarren zatiari heltzeko. Johan. Asko atzeratutako sakea. Botaren ondoren saiatu da, baina ezin seina. Bai, eta oino Loranek pelota bardinaz jarraitzuko da bela zautze. Ez dakit, nik estot bestiaz eroso jokatzen da ondo ibili dela, baina, bueno, zo zer pentsatu dugu da, pelota honekin itxeko. Sakearekin arrisku gutxiago, pasa egiteko. Bueno, edo geixaz, honek eskapada punto bat ez da idiztaben hartzen pelota honek, eta Johanen sakiebek gorutz urten da, justu zen sartu da barruen. Ikusiko, a ber.
Pasa ingo du. Ez duen neko horrelakorik, espero. Pelota bera baino azkarrago ibili da. Bai, eta aukerak amaitzen doi ez. Zaki euki da, zeine aurretik ipintxuko aukerie, barri do Johan entzatzakie, aber berak zakerezko paseti lortzen abentz, plan zeta aurrera doi eta gero eta aukerak itxagen elitzako. Olaran. Hola. Oparia, 8 eta 6. Bai, eta holan partidu iraztie oso gatsa. Nagusitzen hasi nahi zuen pilotakada horri esker. Gehiegi arrotu. Eta aurkari tantoa eta sake eman dizkio. Johan. Eraman Olaranek. Putain, j'en ai une à taper, je la rate. Atzera. Une à bien taper, une! Olaran 9 eta 6. Bai, eta beran buruaz oso azerre, ja partio honi buelta moti oso gatz dauke, eta ikustot ez daula batez begustora, ez da bielako berak egin nahi daben jokue itxi lortzen. Hiru tanto egin ditu jarraian, beste 3 eginez gero. 2025ko finalean izango litzateke bigarren urtez jarraian. Zerreboteatu. Olaran, bipareta hori harrapatuko du. Tanto. Esko bakarrarekin alde egin du. Baina ez da gaur ez. Olaranen eguna. Ez hor, erazora pastako euki dau, ez dakit bipareta botazti erabaki dau, tamen Johanek hanketan kuston indarra erakutsi dago. Hor, ni pentsau lurrera jongo zala. Gainen mantentzi lortu dau da, ero gainera pelota gatxa ipin dut Olarani. Beste bi behar ditu Johanek. Olaran. Johan, biak 10. kuadro parean dabiltza. Azkean sartu Olaranek, zuzendoa helburua da bidean, Johan Sorozabal. Bai, eta gaina oso dinamika kontrarizuen bisek ez, bata beran burua oso azerre, disgustora, ez da bilbako ondo jogatzen, eta bestetik Johan gauzak ondo egin eta dan alde dautela. Azken sakea izan litekeena atera du Johanek. Bote arroa egin arazi nahi. Txapeldunak. Zula. Olaranek, beste aukera bat izango du. Johanek, jokaldirik egin gabe. Bukatuko du partida. Bueno, dejada bat edo egin du. Bai, dejada bat, uste gizto gota. Aterako da, Olaran. Hortxe, pasada. Kantaren ekimena eramatera, hortxe du, 7. egiteko aukera proposa. Lortu du azkenean. Horixe adierazio nahi izan du, eskuako da utxata. Bazen garaia. Bai, eta oina ber, pasarik etxako gelditzen, arrizkau inbiko dauzaki ez, eta asko bitzu, baina bueno, aber... Azmetan da mitze eta zeteai itzuri emon da borrokatzeko gai da. Zaila ditu. Hortari gogorra baita.
Sake ona. Baita arrestoa ere. Tula. Eraman, Josak altxatzen hasita zegoen eta segi ginen pelotan. Orain bai, amaituko duela. Bai. Azia baino bitxa, ja, ospatuta nahi dago horretak adartan. Horrelakoak gutxitan ikusi izan ditugu. Bukatu baino lehen, bukatu duelakoan. Josak jaso, baina beste pelota bat gehiago, jo behar izan du helburua lortzeko. Eta gustu izango da garaipen garbia lortuta. Johan Solozabal, 12-6 eta 12-7. Hala dago bai, Iñigo, Johan. Enhorabuena, zorionak, que estás en la final tras haber jugado un muy buen partido. Sí, creo que ha sido un buen partido. Creo que a Aurora le gusta mucho esta cancha y también este juego, entonces había que hacer un buen partido y creo que he hecho un buen partido hoy. No le has dejado imponer su juego en ningún momento. Sí, creo que me equivoco algunas veces, especialmente en el principio del segundo set, que me cuesta un poco, pero al final 12-7 está para mal. Habéis empatado a 6 y tras ese empate ya has ido casi directo al 12 y has celebrado casi el último tanto antes de que finalizase el encuentro. Pensaba que la pelota iba a la chula, pero por Aranda ha visto también que se queda atrás y entonces se fue al suelo, pero tenía una buena pelota para acabar adelante y de hecho, pero no tengo que levantar los brazos así. Después del empate has dado un paso adelante. Sí, creo que he empezado a no hacer errores, jugar al fondo, correr una pelota nueva también y no dejarle pasarme y creo que he ganado así. En la final te enfrentarás a Erquiaga y no a Barandica ya que está lesionado. Sí, es la revancha del año pasado. A ver si puedo conseguir el título otra vez. Va a ser un partido duro, pero también está una cancha que me conviene bien, entonces vamos a ver lo que pasa en la final. Eskerrik asko, Johan. Gracias. Zorionak. Asko zenbaki hobeak atera ditu partida bukatuta. Johanek 20 tanto egin, Olarenek 8, Hutsak 5. Gerriko gorridunak 4 urdinak. Sakez, Johanek 2 tanto egin ditu. Biparetaz, bakarra Johanek, 4 Olaranek. Dejadaz, 2. Atzean, 15 tanto. Iarritzeko aurrelari indartsuak eta 3 Olaranek. 89 pilotaka da Johanek, bakarra falta izan zaio 3 zenbakietara iristeko. Maika gutxiago Olaranek. Airez 22 Johanek eta 13 Olaranek. Gehienak botera. Eta partidaren iraupena 40 minutu eta 44 segundo. Datorren astelehenean azken jardunaldia izango da, final eguna. Emakumeetan, Elena Barrenetxeak eta Araile Jardik jokatuko dute Elaia Gojenola eta Oaia Otañoren aurka. Eta ondoren, iazko irabazleak Johan Solozabalek aurkari Aritz Erquiaga izango du. Xabi Barandika elaunean min hartuta dagoelako. Eskerrik asko, Antxon Alberdi. Eskerrik asko, Ane. Zuri, Iñigo. Datorren astelehenean ordu berean hemen Durangoko Ezkurdi Jai Alai pilotalekuan. Ordu arte, ondo izan, Gabon pasa. Gabon.